Kaixo. Hola. Arratsaldeon, egunon. On. Dena delakoa, on. Ze moduz? Ondo, hemen? Ze moduzu? Ondo. Bai. Bueno. Zu kontatuko duzu orain gauzaren bat, igual abendua iritsi da. Bai, abendua da. Bai. Ez konturatu, ez ikusi Gabonetako argirik kalean, ez konturatu. Igual ondo hori pizkat zehazten laguntzen diguna. Hoxe, esan bezala bat urtea amaiera, eta horrekin batera gure bizitzak birplanteatu eta proposamen superberritzaile eta aurrerakoi eta eraldatzaileak egiteko momentua. Amiga date cuenta. Berdina zara urtarrilean eta abuztuan. Eta irailean eta nahi duzunean. Eta ber, Gasteiz ere Gasteiz da urtarrilean eta abuztuan. Eta Donosti Gasteiz da. Osea, Donosti da. Urtarrilean eta abuztuan markatu. Orduan, Andra Marizuriaren plazan hori bat jartzen baldin badigute ere, Gasteiz da. Ez gara Donostia eta ez dugu Donostia izan nahi. Eta gainera gure noria askoz txoneagoa da Donostiakoa baino. Eskerrak. Urtea amaitu horretik, baina hain kristadoak ezkarenok ere Gabonak ospatzen ditugu. Asko monopolizatzen dugu. Ez hain kristauok Gabonen historia guzti hau. Orduan, hasteko, stop Gabonen monopolioa. Stop mesedez Gabonetako argiak. Gorrotu ditut pilo bat. Gainera, ematen dute, goizean zoazenean bizikleta, argi gabe, no seke, eta argi urduinago denan, ezki ematen dute polizien argiak. Eta gero da, Gabonetako putu argia. Hori, erosketak, zure familia zaintzea, baina derrepente como urtean behin zure amonak nahi duelako, eski amonagatik, baina gero amona dago sukaldean denbora guztian eta ez duzu ikusten, bueno. Hori guztia zaindu, bale? Osea, Gabonako espatu daitezke, bai, bakoitzak egin dezela nahi duena, baina bueno. Gabonetan, zer gertatzen da Laura Gabonetan? Nor dator Gabonetan, gure etxeetara? Zer gizon sartzen da Euskal Herriko etxe guztietara, eta ez da arriskutsua? Olentzero! Bueno, a ver, Maria Mingere sartzen da, no? Como ari gara, terrenoa irabazten Olentzero hori, como feminismoa, Olentzero hori emazte bat jartzea feminista da. Ez dakigu ere emaztea den. Bueno, baina irakurketa hori da. Ah. En fin, nor da gure boier favorito orduan, Olentzero? Bueno, guk salaketa bat egin nahi dugu, hemen daukagun lekutxo honetatik, eta da, ez argaldu Olentzero, tio. Osa, daukagu figura bat bakarra, dagoena super onartua como orokorrean gizartean lodia izatea, gizon bada, osa, badakigu gizonei gehiago permititzen diegula hori, baina jo que se, tio. Pues, ja que lodia den, mundu guztiak onartzen duen, eta ez den hain problematikoa, no? Pues txika, utzi, lodi. Osa, alkoholikoa ere bada, eta hori kantatzen dugu, baina gero. Orduan, superalde gaude, gauzak eguneratzearena, tradizioak gaurkotzearena, baina bueno, lodifobia ere tradizioa da azken aldean, eta hori ere begiratu behar dugu. Hori. Ez dakit, hori hemen, hau. Ez dakit, Trump Ozempic merketzen ari den, eta lodiei estatu batuetara sartzea debekatzen ari den momentu honetan, eta anistasuna horren beste eta errealitateaz horren gutxi hitz egiten dugun momentu honetan, gure aurrei eman aldi egun irudirik onena Olentzero, argal bat, ote. Gainera, gauza bat, baino Santa Claus lodi jarraitzen du. Nik dakidala. Bestela, ez baldin bada gauza batetik, bestagatik izan dadila. Euskal Herria lodifoboa, Coca-Cola ez. Claro, es que, a ver, fuertea da. En fin, zer gehiago aipatzeko honekin?
beste zerbait, diozu. Bai, beste zerbait esan nahi didazu, Laura. Bueno, ez dakit beste zerbait edo beste norbait daukadan aurkezteko, agian. Nor dator, Laura? Ba, izenburuan irakurriko zenutenez, gaur baleara torri da, Danele Sarri Ugarte. Aka Sanele Darri Ugarte. Bai, claro. Kaixo cookies. Kaixo, Zer moduz, Danele? Ondo. Ondo. Bai. Bueno. Egon daitekenaren neurrian, bai, ondo. Gozetuta eta logure pixka batekin, baina, bueno. Bueno, Ja, gero konponduko dira gauza horiek. Bai, gero bazkalduko. Gero bazkalduko dugu. Hori da. Edo Bueno. azaldu, auskalo. Zer duda. Edo, abenago saldu. ya, es que, gorda traicionera. Bueno, Danele, idazlea, itzultzailea, kazetaria, literatur kritikaria, hori guztia Wikipediaren ustez. Bai, Hori guztia, zara. Pertsona performatikoa. Hori, gure ustez. hori da zuen definizioa. Vale, ados, eroso sentitzen. naiz Bueno, hor. gaurkoa. Igual bihar beste bat. Vale. Baina, Zer zara zu, Danele? A ber, nire Instagrameko bioa, jak esan Darri Ugarte esan dezuen, da boiera eta laguna. Bastante eroso sentitzen naiz horrekin. Eta gero, oindala aste batzuk hiltzan Claudia Rodríguez, idazle trans bat, eta irakurri nuan berak bere buruari buruz esandako gauza bat, eta zan tipo, yo no soy socióloga, yo no soy antropóloga, yo soy una resentida que siente cosas o que piensa cosas o ez dakit zer. Eta bai, horrekin identifikatua sentitu nintzen. Beti ez nago resentida, baina bueno. Pero siempre Bai. piensas muchas cosas. Baina, bueno, guztu ditzean asko nola lotzen zuen afektu hori eta pentsamendua, ez? Osea, komo nundik egitituzun gauzak eta oso gertuko sentitu nuen hori. Bai, Lucia Gañari ikusi nion instan publikazio hori, pa que quede acreditado. Kredituak eta guzti. Bueno, hainbat lan, hainbat lanetan aritzen zara, arituko zara, pentsatzen dugu, bueno, ez dakigu, Espero agian dezagun. oporrak hartu nahi dituzu. Bai, porragarretu hartu. Nahet bizirik sege. Baldin bada. Hori, lanak, literatur lanak dauzkazu, bueno, liburuak, erraiak azala eta beste zerbait, gero itzuli dituzu 3552 liburu, Bai, hainbat narrazio ere argitaratu dituzu han eta hemen, kazetaritza arloan, bueno, elkarrezketa tzaile gisa ikusi zaitugu, iritziak idazten ere bai. Gero, pertsona performatikoa zarenez, dauzkazu, bueno, egin dituzu Miren Arbaizarekin batera, oker zanago bi performance, literatura eta musika uztartzen zituztenak, Popper Afterra, Utopia eta Kaixo Karis. Eta gero, podcasterra zanago ez dela, hori, Ibai Atutxarekin daukazu forma edukia podcasta. bai. Ezta? Bai, dena egoki esan duzu. eskerrak. Imaginas? Eta gero daukazu, pelikula baten agertu zinen. Zakit. Hoxe, bueno, orkesteko pixka batzu jendea jakiteko. Agian norbaitek ez duelako jakingo nortzaren. Bai, igual izan diteke. Bai, bueno, arraro litzateke, baina bai. Agian baten bat pixka galduta dago. Bueno, jarriko dugu hau, ez? Bai, bai. Galduta dauden hoientzat. Ekarri dugu argitaratu berri duzun liburua. Eskeni horrekin despistatzen naiz pila bat. Hemen jarriko dut. Bai, ikusten da bai. Wow, zine. Gainera, liburuaren azala, arabar batek egin dizu. Ez que hain justu hor nago niz pentsatzen, Aramaioko artista handi batek, gainera atzo egun pixka zai eukizuan, hemen justu Gasteizen, zemen egiten du lan, eta orduan besarka bat bialtzen diot, Maider Aldai, Parra, importante, Bai. onena, maite zaitu, Maider, agertzen ez dakit nola Bai. behiratu behar dute. Ahorra, bueno, parrendu. Bueno, Maider Aldai bada, arabarra. Maider Bai. Aldai Parra, arabarra. Errimagatik barkatu. Zu ez.
Zuretzara arabarra da, nebi. Ez sin más. nien ez arabarra. Eta ez zara ez... Esan behar da nire ilobak arabarra diala, nire izpa hemen bizi da. Opa! Puntos. Epa! Eta nire izparen bikotekidea arabarra da bera. Eta bi umeak hemen jaioa dira. Arabarren izeba. Arabarren izeba nahi Izeba zu. osaba nahi duzu. Eta arabarren koñata. Joe, Guau. Korrikas. Bueno, orduan, uste duzu ekarri zaitugula zure ilobak arabarrak direlako, edo zergatik Ez dut ekarri zaitugu uste. zure ustez? Jo, egia esan ez dakiz zergatik. Liburuaren gatik pentsatzen dut, Beste zerbaitengatik. baitengatik. Dakat sentsazioa ondo moldatzen gerala, osea, simpatia eta kariñoa diogula elkarri, hori izango litzateke nire erantzun bat. Reggaetoia gustatzen zaidalako, puede ser, Laura? Igual. Afektuak eta reggaetoia, eta gero haizea neri bazilatzea gustatzen zaizulako aitere eta daukagulako historia bat. Historia bat. Mhm. Gero kontatu dezakegu. Gero kontatu dezakegu, bai. Bai. Zergatik geratuko da gure lagun artean. enamoradas. Ezin kabituko historia bada, gainera. Ah, Así Ez que zinkabitu nezagutu genuen. Bai, esango elkar, nuke. Bai ez? Bai. Bai. Bueno, pues hori. pues ez. Nik boiurreko kamiseta ekarriet. Bai. Pa que se vea. Eh, Ez, Laura eta biok uste etorri ezagutu gainera bai, esango nuke ez. ere Bai. bai. Gu ez. Zuek ez, Ez zuek genuen ezagutu Ez, zinaten. Ze aizeak ninduen kaletik agurtzen. Ez nuen ezagutzen. Wow. Ez nekien hortzen. Ego Wow. aukitu zidan. Afektuei Wow. buruz hitz egiten. Ez nekien hortzen, Laura. Qué fuerte me Sorry. parece. Qué fuerte. Bueno, Bueno, orain ja agurtzen gara. Zorionez. Edo, zori gaitz. Zoritxarre. Bueno, Nik, zuk. galetuko diot hori? Bai, claro. Vale. Nire galdera bada, Bai. Elgoibarkoa zara, claro, deba goiena. Araba den hontan, deba barrena Bizkaia da. bai. Ez da Apuntamos. Gipuzkoa hori esango nukena. Bizkaia da. Bizkaia, vale. Bizkaia da. Ok, hori zen. Pues, Hori zen. Hori Zuk zen. esaten baldin baduzu horrela da. Ja. Hori da. Bueno, Eske badakizu hau dala nere la resentida hablando. Da. Orduan, ez dut argudio zientifikorik emango. Baina ez ez da zientzia bat. Ez No? da. Ez. Bueno, igual, Zorionez. bai, no? Gipuzkiologia. Gipuzkia. Ipuskologia. Ipuzkoa. Ya con eso también. Bueno, eta ja pixkat sartzeko mamian eta zergatik ekarri zaitugun, zergatik ez, beste zerbaitez eta bar eta bar. Bueno, lan askotan ikusi zaitugu, haizeak esan du hor zerrenda luze bat eta oso gauza anitzaetan ikusi zaitugu. Zertan ari zara azken aldian? Ba, dauzkat hainbat gauza aldi berean. Bata da harinez liburu bat itzultzen, entregatu behar deten aurtarrian uste dut. Wow. Orduan, bueno, pues hor, da Mackenzie Warken liburu bat, eta oraindik izen burua ez dut erabaki nola itzuli, ze pixka zaila da. Gero ari naiz, nire lagun batekin batera gidoi bat idazten, pelikula baterako gidoi bat. Wow. Bai, bere proiektua berea da, bera zine munduti dator bestea beste, eta hori elkarrekin ari gara lanean. Eta gero, bueno, gero dauzka beste lan txikiago batzuk, ba, ian behin zutabe bat egitetan Azpiazu Aspirekin berrian, eta gero dauzka ditzulupen normalagoak edo, ba izan daitekela hartu hemen dagoela erakusketa bat, eta pues horko katalogorako testu bat adibidez, holako gauzekin ari naiz. Oraintxe. Wow. Tipiko influencerrek egiten duten egun bat nirekin. Kuriosa izango litzateke. Itzultzen, gero... Ja, bai, gero. ordenagailu aurrean ordu asko, autobusean ordu asko, eta gutxitan egun berean, osea leku berean esnatu eta lotara jun. Hori beste faktore batzuk tarteko ere bai, baina baita ere lanagatik. Gaur bai, gaur altxatu naizen lekuan lo egingoet. Baina hemendik pasatu. Baina hemendik bai, hori egia da, bai. Oso, no? Vale.
Aipatu dugu gauza askotan ibili zarela, baina, ez, bereziki nabarmenduko genituzke horrela, besteak gutxi etxigabe, baina, sin más, zerbait esan behar delako, itzulpengintza eta, idazketa, ez? Zuk zure burua nola identifikatzen duzu, nola aurkezten zara, edo, nola kokatzen duzu zure burua? Zer zara, idazlea edo itzultzailea, edo idazleagoa edo itzultzaileagoa? Normalean biak jartze ditut eta batekin lotuta. Ze da? Ze motatako partikula eta eske jakin barko nuke, no? Elkar... Osa, maila berean jartzen ditu, no es... Idaztzailea. Bietan, egia da orain liburua publikatu eta gero, eta, baitere poperrarekin ibileran ez bastante, azkenengo 2 urteetan, nolabait idazle etiketa ere itzultzailearen etiketarekin batera xamarre edo ikusten ditut, baina, luzaroan ene izan idazle sentitu. Naiz eta igualdan gehiago esaten dana edo azpimarratzen dana nolabait balore gehigarri bat emango balu bezala. Eta itzultzailea aldi berean da oso nere lana, oso lanaren arabera nere identitatea ezartzekotan, itzultzailea da horra gehien lotzen dana, dirua ematen dian langintza. Orduan pareko xamar ikusten ditut. Esan. Leku batzutan oso itzultzaile, leku batzutan gero segun nondik hitz egiten duzun leku bakoitzean. Moiera eta laguna. Eta nola zen bestea, deskiziada ateratzen zen. Bai, resentida. Baina deskiziada. Izan zieteken, bai. Eta bada askotan. Ez hemen publikoki fatxadatxoa jarri eta disoziatu, hau itxi publikoki laguna. Bueno, eta honekin lotuta aurrekoan elkarrezketa prestatzen genuenean, ez duten genuen. Hori ez, nola izango da itzultzearen prozesua, eta ez dakit hor zabiltzanean, adibidez orain itzultzen ari zaren liburu hori, autoreekin elkarlanean zabiltza, zure kabuz, zuk hartzen dituzu erabakiak, ez dakit editorialak hor zer ikusia dauka, nola izaten da prozesu hori? Dianak gehiago laneko enkarguak ni konsideratzen dutena, ez diana liburuak eta hola eta ez ditudanak nolabait publikoki gero defenditu behar pilo bat, askotan igual naizetanik itzuli nire izena agertuko da edo katalogoaren bukaren, edo inkluso ez da agertuko nire izena agertuko da lantaldearena edo. Horrelakotan oso iristea testua izultzen dut. Normalean bai uzten dut beratzen, uste dut egun batzuk pasatzen bidali aurretik, tarduan berrirakurtzen detenean, zuzentzen detenean, baia denbora bat pasada eta testua pixkat atzean utztea dakat. Segun eta testua agian boz goran irakurtzen dut, normalean la gauzak kentzen dira, gauzako beto entzuten dira eta kendu hartuzun gauzak edo zuendu barko zen etuzkenako entzuten dituzu. Hoiek laneko testuekin, segunda testua, baina ez zaten beste egiten. Eta lezuta bialtzen dezu, eta normalean beste norbaitek zuzentzen du, eta gehienetan niri zuzenketa horiek etzaizkit iristen. Ez baldin bada zerbait nabarmena, edo batek esan diala, ez dakit badakizun, baina euskaltzaindiak, hau, olako batzuk ikaste dituz horrela. Eta hola izaten da. Horrelakotan bai egoten da, bezeroaren araberako erabaki batzuk, ez? Estilo liburu badaukat, eta orduan gauza batzuk marratxo horrelako gauza superinteresanteak. Edo beste batzuk potenteagoak edo izan egitezkenak, badibidez zer egin maskulino generikoekin, dalako gauzekin, ni normala euskara dizutzen dut, eta ez dagoten problema hori modu horretan, baina, batzutan bai, eta orduan askotan hori bai ezartzen da adibez bezeroaren partetik. Eta gero dianean liburuak eta horrela, gauza konkretutarako idazten diot jendeari galdetzeko, autorei gutxi idatzi izan diet. Ez dut eukia inbesteko aukerari beraiekin aritzeko. Adibidez, Mackenzie Wark dala Reberskau, orain izultzen ere izan liburuaren idazlea, iaz ezagutu egin nuan personalki, egon zan gonbidatu Euskal Herrira, beste liburu bat izuli nion, eta horren arira gonbidatu zuten. Eta orduan adibidez, orain bai ikusiko nuke izenburuaren arira, igual zerbait galdetzea berari, edo adibidez pentsatzen baldin badegu beste izenburu bat edo egitea, galdetuko nioke. Baina bestela gauza txikiagoetarako
ez dute kontaktatu izan, hainbeste, bai. Eta gero niretzat oso importantea dena da, zuzentzaile bat egotea, testua irakurriko duena eta esango diana ze iruditzen zaion. Bai, uste bigarren irakurketa horrek asko balio duela. Oso seria jarri naiz, ez? Zan da oso erantzun serioa. Zabat ere... Interesgarria. Bueno. Karo, parte ideologiko hori ere markatuta dago batzuetan, ez? Bai, batzutan, bai, karo, beste batzutan zuk erabakitzen duzu, edo beste batzutan liburuak berak badakarria bere autua. Gauza kakotxartean neutroagoak dianetan, igual hor sartu dezakezu gehiago, zure erabaki dezakezu gauzatzu modu jakin baten ez jartzea, baina ez dakit. Jartzen baldin baizu autoreak berak ez dakit El País Vasco francés demagun bueno, hor Ipar Euskal Herrian jar dezakezu eta elegetu dezakezu ez egitea autu hori, baina beste batzuetan igual edukia bera daia bai, ez dakit. Gainera euskarara itzultzen duzunean badakizu publiko egongo den, orduan eske ez dakit. Ez bada markatu nahi dezula pertsonaia bateko hitz egiten duela, osea, kasuistika asko dago eta ez dakit. Sesgo batzuk edo inkluso violentzia batzuk agerian uzteko erabakiak eraskotako erabakiak izan daitezke. Alaia mantendu dezakezu denbora guztian erabiltzen baldin badute gizon gizateria esateko, ez, liburu zarrago baten, badibaz nera autua izan daiteke hori mantentzea, ikusteko hori horrela, osea, hildoa hori dala, ez? Eta aldiz baldin bada gaur egungo testu bat, ez dakit, bagian aldatu egingo nuke, edo... Baina, bueno, ez ezkit tokatzen hainbeste testu administratibo, nun uste deten egin daitekela lanketa asko oso basekoa, ez? Bai, osea, niri datorkit orain barre asko, bueno, niri gertatzen zait irakurtzen dudanean barre asko egiten dudala ozen. Bai. Lotxa ematen dit, baina gertatzen zait asko. Eta gogoratzen dut irakurri nuenean Fan Home, zukitzulia, momentu batean, kontrolatu nintzen, más o menos, zuk egintzen izakela nahi zenuen nahi itzultzerakoan. Bai. Porque momentu batean, esaten zuen pertsonaia batek, xaukena xauk, edo horrelako estiloko zerbait digo, que tontara da, nire, tio, bai. Que gracia. Hor egia esan, osea, horra dibezera bilman boiomotraiu, uste dut esateko como... Inglesezkoa zan en plan de la pedazo boiera, ez dakit nola zan hitza, baina zan hori oso butch, oso handi bat, eta orduan, pues... De Buchest, zan de Buchest. Eta egon nintzen bilatzen, aber nola erabili izan dan, eta agertzen batzala Mari Motraiu, eta Motraiu asko uste dutzean, baina ez duan Mari ez nion jarri nahi, eta jarri nion boio Motraiu bat. Edo Prusti buruzko komentario badago, ez, nire ite baino Maritxo handiagorik izan baldin bada Prust izan da, olako esaldi bat, eskerrik asko Garazia Arrula eskatzeagatik liburu hori itzultzeko niri. Mi esker, te quiero, amiga. Baina bai, egia da, justo pentsatu dut hortan, niri eskaintzen dizkidaten lan asko, eskaintzen dizkidate, bueno, pues ni badauka dalako, ez dakit, jakintza bat, edo esperientzia bat, edo, bueno, lotura bat desbiazioarekin, desbideraketarekin. Ups, ¿por qué será? Boiera eta laguna, gogoratu ezagun. Eta orduan, olako testuak iristen zaizkidanean, klaro, daukat askatasuna handia gauza batzuei buruz, gauza batzu probatzeko eta jartzeko, eta orduan gutxitan tokatzen zaizkit kontrako adibideak, behintzat horrelako itzulpen publikotan, bai. Bueno, eta etor gaitezen zure idazle alderdira, beste zerbait, atera duzu. Bai. Zergatik, beste zerbait, zertara dator, beste zerbait literatur sistema honetara? Igual hori hobeto esango dizue beste baten batek, baina beste norbaitek. Bueno, nik kontatuko dizuet igual pixka liburuan aretzako zer dan. Hori izan dezuen bezala nik beste bi liburu bateran itun pasadan hamarkadan. Nik neuzkanen hori indikan 20 piku, eta ez 30 piku. Eta
Eta bi liburu joak atera eta gero, ba, oso liburu desberdinak izan ziren niretzako hainbat motibongatik eta liburuaren ostekoak ere oso modu diferentean bizitzan dituen. Baina hoien ostean bai momentu baten nahi izan nuan utzi edo geratu edo bai, eta bai, orduan liburu hau niretzako izan da berriro nahi izan detenean, osea, berriro gogo eukitzea zerbait kontatzeko. Azkenengo azala erratera zen 18an, ez, 2018tik 2025 beste gauza asko egin ditut, baina ese master segurura, gauzak etorri zizkit. Egin dituzun gauza. Egin ditudan gauzak. Baina bai, momentu baten usteet behar izan nuela esatea nire buruari, onartzen nire buruari, ez baldin bai beste liburu bat ateratzen, no pasa nada. Nire buruari behin emango dut ez ateratzeko beste liburu bat. Eta uste horrek berak lasitu egin duela esatea, ez dakat zertan egin, ez da ezer bukatzen, ez da ezer gertatzen, gauza gertatzen dira, baina aldi berean tampoko. Eta hori, tarduan beste liburu hau, aldi berean beste gauza batzuk sortzen hasi zian, eta sinintzen testu batzuk idazten eskatzen zizkiaten hemen diketa bata beste, eta bendela pare bat urte, pentsatu nuen igual nahi duenak bildu, eta hasi liburu forma baten pentsatzen, zuk esan dezu narrazio batzuk publikatu nitula, horietako batzuk hor daude, Poperraren ere bai hor egon zan. Eta hola, orduan niretzako ez dakit, bakeak egiteko liburu bat izan da niretzako gauz askorekin. Aunque parezca mentira beste, ez, igual irakurrita irudidezak ez, baina bai, niretzako izan da berriro sentitu dut nahi nuala hau esan, nahi nuela zerbait esan, eta esan nahi deten moduan más o menos esan detela iruditzen zait. Orduan niretzako lasaitasun eta askatasun handiko liburu bada. Bai, tranquil, pozi nago, eta tranquil nago. Beldurra baten dit jendeak ez gustatzeak eta gauzak esateak eta hola. Osea, beldurra baten dit jendeak ni ez maitatzea. Baina, bueno, es lo que hay. Badakit egia dela, osea, badakit inevitablea da, baina. Ja. Hori, así que pizkat hori izan da niretzat liburua. Claro, aipatu. Intensa ere alko nuke esan. Nere Zergatik ez. boiera estandente marika eta intensa. Genero orientazioa intensa. Zera zu intensa. Intense. Izen ordainak Antantz. intensa. Batzuetan tensa, batzuetan intensa. Wow, benetan, totalmente. Bai. Bueno, esan duzu ez, idatzi ahal izan duzuna nahi zenuen moduan, eta nabaritzen da ere forma aldetik, Bai. bueno, apostu badagoela edo desberdin, guazen esatera, zelako hitz mierda hartu da. Baina, bueno, apustu handia egin duzu, eta eleberri mutante bezala aurkezten duzu. Badaukazu berez podcast bat, galdera honi erantzuteko, eta ez dakit erantzunikote daukan, baino, ze pisu daukate liburuan, ez, edukiak eta formak. Bai, daukat podcast bat, eta gaina asko gustatzen zaidana, eta Ibai ere honena da, baina dauzkagu beti gauza asko egiteko, eta seginan oso motibautean plan hilabetean behin, eta orain ez da gertatzen ari, así que pena handia ematen dit. Baina ez egutziko, baina zaila dago asuntua. Bueno, azara bendua oso zaila izaten, aunque gero dauz zaila da zaila, eta gero urtarria, eta baina igual urte berriarekin lortuko dugu, igual hori izango da gure Gezurra izango da orduan. gezurretako bat. Bueno, ikusiko dugu. Formata dukien arteko harremana, niretzako oso importantea, eta aurrekoan adibidez entzuten zintuztedanean hitz egiten bertsolaritzaren forma dukiaren kontuari buruz oianarekin. Azkenean nola kontatzen dezun ere edukiaren parte bada, ez? Eta horra adibidez daude gauza batzuk, literatur eremura sartzeari buruzkoak edo, ez? Esperientzia, kultur sistema batean, subjetibitate jakin batetik sartzen zeranean jaso dezakezun erantzun motari dagokionez, da zerbait nik asko hitz egin duten nire lagun artean, niri asko afektatu ziana bere garaian, eta haserre handia eta blokeo handiak sortu dizkiana. Eta inoan kontatu ezinbesteko iruditzen zidalako, baina aldi beran ez nuan ez ere kontatu nahi
ba, igual beste gauzatzu kontatu dauden bezala, ez? Modu narratibo literario baten. Eta hori batzutan nik usteet oso gakoa dela nola kontatuan nahi dezun hori eta elkar lotu egiten direla. Eta oingontan usteet baitere liburarekin lasegin nagola topatu betelako forma bat niretzat egokia zena, eta edo, bueno, niri balio zidana, eta uste dut adibidez, bigarren liburuan bereziki, uste nuela beste zerbait egin behar nuela, zentzu espektatibak bete behar nituela, eta orduan gauza batzuek nintzela eroso sentitu. Eta hori txungoa, egiten dezunean zerbait, ez baldin bada jende askoritzaio iristen ari hau. Baina ni lasai nago. Osa, ni badakiz hau zala gutxi gora bera nik egin nahi nuena, edo nik egin dezakean ekarmena iruditzen zait hemen doala, ez? Orduan, bueno, jendeari ez bazaio iristen, bintzat ni nire buruarekin lasai nago, ez? Eta lotara lasai jutea, gaur egun uste ezinezkoa dela, baina, bueno, alden neurri hortan lotara lasai jutea gauza handia da, eta ni liburu honekin oso lasai egiten delo. Intensa biderbi. Liburu honekin Bueno. oso lasai egiten. Hor ondoan jartzen dut. Almohada bezala, Almohadika. Ni egun hauetan egon naiz lo egin aurretik irakurtzen. Ara? Eta ez nintzen lokartzen. Ja, claro. Bai. Esan diate azkarra dala, ez? Irakurtzen Bai, dela bai. azkar, orejan askok esan dit. Bai, Bai. badauka hori. Baina irakurri daiteke poliki ere, esan nahi dut. Bai, Te puedes, bai. osea, gelditu zaitezke eta esan, ostia, hau esan Bai. du. bai. Aber, zati batzuk astunagoa dira, hasierako azatiak. Ez, Ez da egia, ez que... ari gara liburua saltzen, astuna da, no sé qué, ez. Bueno, astuna ez da txarra, pixua... Hori da. Dale, Hori da. beti. Bueno, Ez eta ipatu nahi, baina badago kantu bat gustatzen zaidana. Esaten du, donde la noche está pesa, yo con mi gato voy pa allá. Eta arduan zentzu hortan da, ez da pesa. Bakizu dago como trinko, esan dezagun. Betea da. Bai, eta bestatzuk arintasun gehiago doaz. Baina ez da bat negatiboa eta bestea positiboa. horrela hobeto. me gusta más. Eta uste duzu batez ere ez dutela ipatu zeinek dian kantu horren egileak. Ez da ipatu nahi. Bai, hasta. Baina ez dakizu zein den kantua. Ez. Orain... esan Donde duzu- la noche está pesa, yo con mi gato voy pa allá. Ah, bai. Ez dakitzen, barkatu. Baina, bueno, argitzu Kanpo dugu nago. etzala zure. Bueno, Bueno, bai, hori da. pikatu zaigu. Mango diozu edo mango diozu? Bai, a ver, txaron, eski galdu naiz, ja. Vale. Hau. Ez, hau barkatu. Vale. Esan dugu edukia eta forma. Baina zu, bueno, badakigu asko dakizula hizkuntzari buruz, euskara, no seke, itzultzailea, gauza pila badakizkizu egin dituzu. Incluso beste hizkuntza batzuei En buruz. plan, hizkuntza asko Baten duenagatik. En plan, como eres muy lista. Baina, Baina, berroni aldiozun erantzun. bai, claro, baietzan, ele, a ver. A ver, liburuaren hizkuntza ez da euskara garbia, esango dugu. Bai. Ez da gipuzkoar batek nahiko luken euskara Mhm. asko liburu bat. Baina horra postu bat igartzen da, asko hurbiltzen zara momentu batzuetan ahozko hizkerara, gure egunerokotasuneko hizkera hortara, eta jakineko genuke zerk eraman zaituen horrela idaztera, eta orokorrean hori nola jaso den. Jendeak zer esan dizun. Bai, begira, forma edukiaren kontuari helduko diot, bueno, esango nuke liburuan oroar, liburuaren zati gehienetan euskara zuzena edo egokia dala nagusi. Pixka bat jasoa igual inkluso, ez edo idatzizkotik gertu dagoena behintzat, eta gero lekukotasunaren atalean bai dago ahozko erregistrotik oso hurbil, eta dago code switching asko, gaztelania eta euskara nahazten dira. Kode alternantzia. Kode alternantzia, eskerrik asko. Eta hori zergatik... Zaila. Ni horrela. Bueno, bakizu, hemengo fakultate hortatik gatoz. Denok esan behar nuan, denok ez, baina... Erabaki nola egitea justu ere irutzen zitzaidalako
hor kontatu nahi nituen gauzak edo hor islatu nahi nituen giro batzuk, nahi nituela intimidade handiko giro batean kontatu zitezela, alegia. Batetik, bi pertsonaren arteko elkarrezketa izan zedila, naiz eta pertsonare baten hitzak ezagertu, baina bai ikusteak kontatzen ari den hori, ez, eta nerabezaroari eta heteroarauari eta herri konservadore bateko bizimoduari 80ko eta 2000ko hamarkadan horri buruz kontatzen den hori guztia, ez nuen nahi nuen norbaite jasotzea. Nolabait ere liburuak islatzea norbait ari dela jasotzen min hori baita ere inkluso, ez? Eta hori, eta orduan egin zitzaidan, irakurri nuen El vampiro de la colonia de Roma, Luis Zapataren liburu bat, eta berak egiten du antzeko ariketa bat, testuinguru erabat diferente batean, baina, dago testua idatzita, ez dago dena prosa normalean idatzita bata besteren atzeti, baizik eta tarte askorekin da, nolabait horrela irudikatzen du elkarrezketa. Eta hori ikusi nuenean ja, atera zitzaidan egitea eske pilo batekin, eta osea, eta baitio mitika, edo, ez dakit ze arzatzen den zehazki, baina hori zen. Eta nola izan den jasoa, begiranik beldur rondian neukan batez ere, iparraldeko jendeak eta pertsona batzuek zehazki errespetu faltatzat hartze ezaten, horrek beldurra matezian, ez nuen nahi ez da errespetu faltatik egindako gauza bat, badakit hizketa molde hori jende baten hizketa moldea dela, eta ez denena, baina, ez nuen esan nahi hori da hitz egiteko modua, baina, bai, batzuk horrela hitz egiten dute eta dugu, ez? Eta horri ere nahi nion leku bat egin errealidade horri nola baitere. Eta hori, baina ez zait iritsi, iritsi zait, iritsi zait modu zuzenean, jende asko konektatu duzati horiekin. Hori iritsi zait modu zuzenean. Gero, beste batzuek esan da eta modu zeharkakoagoan oroar, bai jendea deseroso sentitu da. Oso deseroso irakurtzen hori, badibidez aurrekoan irakurle talde baten esaten zidaten, ez bertan zegoen pertsona bateke, baina irakurle taldeko gidariak esaten zidan, berari irakurle batek esan ziola, oso deseroso egin zitzaiola, ze bere semeak hitz egiten du horrela. Eta berarentzako oso deserosoa zela hori, ez? Eta gero nik ere ez nuen nahi, nolabait hartzedin hori gauza natural bat bezala, gure hizkuntzaren euskararen egoera bada, eta horren ondorio da horrela hitz egitea, ez dira hizkuntza berdintasun batean bizi direnak, eta gero hori ni ez nator leku, ez dakit nola esan, ni herri, ez duken konsolatuko herri euskaldun badenik Elgoibar, baina, bai da, euskaraz errez xamar bizi zaitezken leku bat egoera batzutan behintzat, ez? Alegia ez da tafaia, ez da, errealidade asko daude gero euskeran. Eta hori, orduan horrek ematezean pixka bat bildurra, baina aldi beran onartzen dut erabaki baten beste aldea dela, eta erabaki batzuk hartzen dituzunean eta postu batzuk egite dituzunean, leku batzuetan jartzen duzu fokoa eta denetan ezen duzu jarri, eta horri, baten batek esaten dit deseroso sentitu dela horrekin, edo hizketa horrek kanpoan uzten duela, onartuko ez, eske egia da, ez, kasu batzutan. Bai, hori, baina ez dut jaso hola gauza zuzenik neri esana, herri oso euskaldunetako jendeak bai esan dit, tristura hundiera egiten diola eta beste batzuk hartu dute oso ispilu bat bezala. Baina tristura zerk ematen dira? Jendeako laitza ditea. Etorreite zela Gasteizera? Jendeako laitza diteak, bai. Bai, gainera esan edo, ni Donostian bizitzen naiz Luzaroan, eta gero ibiltzen naizen beste leku batzuetan, oso leku, esan edo, ez dira lekurik erdaldunenak, ez? Orduan, aldi beran irutzi zean rekonozimendu bazala esateko, eske, horritz egiten dutenek euskera gaitasunetik hitz egiten dute, eta hola hitz egiten dute, ez da beste zera mota bat, horrezen zateke sartuko, ez da nire lekua. Baina, niretzako bat zegoen baita ere, esatea euskera gehiago daude, eta egia da daukagula pototxo handi bat, baina niretzako behintzat nik egin dezakean ekarpena horren arira ez da
ez da itxurak egitea denoko laitz egingo bagenu bezala, edo denok eukiko bagenu bezala, erlatibo batzuk modu jakin batean egiteko etorria. Ui, barkatu eman diot. Eraztunarekin sekulako zera. Intensa ASMR. Hori da nere, baina bueno, adibes atezaten irakurle taldean, elkarrezketa batzu pizte ditugula, eta uste igual hori izan daitekela nere ekarpen bat. Eta bueno, euskera ez dara zuaren testua sartzen nuen baitere pixkatorri frentzu bat egiteko eta esateko, baina problema ez da euskera gutxiago dela. Alega, elkarrezketa hori gertatzen, olarrela gertatzen baldin bada, ez da euskera delako inglesa baino gutxiago berez. Osea, ez botere harraman batzu daude eta egoera interseccional intensoak daude. Eta, bueno, pues a ber, zer egin dezakagun. Ez? Bai, zergatik ez. Bueno, honekin lotuta, más o menos gauza batzuk aipatu dituzu ja, ez? Liburuan agertzen da ligatzea edo ez ligatzea, bikote harremanak ere agertzen dira, ikastola, elgoibar, bueno, herriari buruz, ikastoleroei buruz, gauza asko aipatzen dituzu liburuan, ez dakit, niri etortzen zitzaidan, traumatur literario moduko bat egin duzu, edo, bueno, uste dut, queer, oza, nola iritsi zaren oraino, ez? Edo nola, bueno, hor gauza asko agertzen dira, baino, ez dakit, aurrekoan ere aipatzen genuen sexilioa. Ez dakit, ze lotura dauka honek guztiak, sexilioarekin, liburuarekin. Bai, grazia handia egiten di sexilioa eta Donosti lotzea, ze juten gera, bakizu, oza, Donostira, en fin, noria handi badago. Ez dut ikusi. Aurten oraindik. Vale, ados, ez dut ikusi aurten oraindik noria. Baino ez da txonia. Ez da txonia? Donostikoa ez, ja, bai. Donostikoa ez. Zuena, hori zuena. Gurea txonia da, gau ez. Gau ez txonia, zeitu egunean kolorintxi zehar asko. ez da txonia, baino gauetan ematen du, edo zein momentutan jarriko dutela kamela. Guau, ondo, Perfecto. Bai. Bai, sexilioarekin zelotura duen. Bai, uste pasarte batzu badukatela horrekin zerikusia, uste ere garai batekin daukala zerikusia, neri poza ematen dit, ni baino, osea, beste belaunaldi batzuetako den jende batek horrekin konektatzea, ze uste dut gauza batzuk diala ere oso, eta 10ko hamarkadan ume, eta 2000ko hamarkadan nerabe izan ginenon bizipen motak, ez? Osea, ni orain jaietara edo txosnetara joaten ez askoz jende gehiago ikusten dut disidentea. Lehen baino, ez dakit. Ni nerabetan joaten nintzen festetan ez dakit San Faustotan Durangon, edo hori ordan uste hori aldatu dela eta pozgarria dela. Eta, baina bai, badauka, osea, bai da ibilbide bat, uste kolektiboagoa izan daitekena. Gero badago jendea baitere, ni baino zarragoa edo nire adineko lagunak boierak, ez dutenak euki bizipen hori, eta bereien herrian bizi izan direla out, ez dakit nola esan. Baina, bai, ez dakit oso ondo nola esan, bai. Lotura jokor daude, eta bai ziren nik errepasatu nahi nituen, eta berbizitatu nahi nituen lekuak. Bai, uste aurreko biliburutan ez zela agertzen hain beste haurtzaroan erabezaroa eta bide hori, eta bueno, bai ziren komentatu nahi nituen gauza batzuk. Agertzen dira landuagoak, ez, herria txiki hortan gehiago hausnarketa badago, eta lekukotasunen zatian bada askoz gehiago bota, eta bueno, pixkandik elkarrezketa asko egite dut, eta testigantzaren eredu hori ere interesgarri iruditzen zitzaidan. Bai, baina traumatur graziosoa izango. Leku batzutan gauzak hain serioak ez balia, aurkeztuko nuke horrela. Hau da nire liburua traumatur bada, baina, klaro. Referentziak jartzearren, zeu una pringada. Berriro ere. Joan behar dezu serioago lekuetara, baina bai. Edo ez du zertan, agian hasi behar dugu hori ez egiten. Zuei esker. Eskerrik asko. Jendea beldurtzen baldin bada horko hizkuntza autu batzuekin, gero traumatur esaten baldin baduzu ere. Bai, klaro. Osea, beste traumaturra. Beste traumaturra.
Beste dimensio bada, eske bizigera Traumen ibilbidea. bizigera hainbat dimensiotan, momentu askotan, terroan, Bai. pues, batzutan ni bizi naiz dimensio baten, eta hemen nago nere eguneroko dimensio bizitza batean zuekin, baina beste batzutan zaude hor eta joan behar duzu, ez dakit, beste belaunaldi talka batzuk gertatzen dira, esango nuke. Ok, bueno, bukatzen hasteko. Ke pena. Vale, igual hori bai. Vale, a ver, egia barkatu. Baina bukatzen hasteko ere bai. Ados. Bai. Poperra eta Kaixo Kariz. Idazlearen, itzultzailearen lana, orokorrean, bueno, iruditzen zaigun nahiko bakartia dela, ez? Bueno, irudikatu zaitu gulen, ordenagailuaren aurrean. Bai, Jendearekin hartu eman daukazu, baina, bueno, lana bera iruditzen zaigun oso bakartia. Eta, bueno, hemen, kasu honetan, Miren Arbaizarekin, Mizerekin batera prestatu duzun emanaldi honetan, badago zerbait, agian idazle eta itzultzaileok hain ohituta ez zaudetena, dara momentuko erreakzioa bai. jendearena, ez? Nolakoa da zure paperetik, liburutik irten eta zure testuak ozen irakurtzea, jendearen erreakzioa jasotzea momentuan? Jo, niretzat oso importante izan da, eta esango nuke lehen esan dizuedan zera hori erabaki nuela momentu baten ez dut gehiago idatziko, hori osatzeko modu bat izan dela, edo ausartzeko modu bat izan dela Poperra eta Kaixo Kariz, da uste eta adibez liburuaren aurkezpenera iritsi naizela askoz relajatuago, ja sentitzen nuelako nola baitere bueltatuan nintzela plazara, esan dezagun. Eta gero, pues, Mizerekin egitea oso guai egon da. Eta gero erreakzio ikustearena pues, batzutan izan da zaila, gainera, bueno, bi testuek badukate beren, ez dakit, jendeari erreakzioak aldizkete piztu, eta, bueno, pues, bat Poperra After Utopia ditzen da, alde batetik grazia handia egiten dit, oso pozinago bihurrikeriarekin, baina ez talde batetik, pixka batzutan ez du, segunetan un zauden. Gero jendeak arretu etzei du hori egia da. Batzutan Bai. intenso, beste batzuetan tensa. Hori da. Hor gaude. Orduan, olako momentuak egon dira, baina egon dira oso momentu politak ere bai. Ez dakit, pues, boiotopaketan egitea, infernuan egitea, bai, oso guai egon da askotan, eta gero Miren hor egotea ere, poza handi bat. Bai. Ke guai. Juhu. Bueno, orain bai. Orain, amaitzeko intensidade beste mundu baten sartuko gara. Jolasak datoz. Super. Bai. Bakizuen nahitzela bat ere jolasen zalea, ez? Me pega ser. Bai. Zero udalekuz, zero, bueno, beti babesa euskal udalekuei, baina ni neu me pega, no? Tengo Bai. pluma de no ser udalekuera. Baina, Bai, bai. Bueno, nahiz eta lagun asko ditudan. saiatuko gara aliketa erosoen egiten, eta ikusten Bai. baldin baduzu ez duzula zerbait esan egin nahi, moztuko dugu eta listo. Oki. Ez? Bai. Bueno, lehenengo hasteko, jolas honek ez dauka udalekuekin zerikusi askorik. Patatometroa da lehen jolasa. Ja klasiko bat bihurtzen ari dena. Ojo, klasikoa. Lehenengo galdera. Bai. Esan duzu erantzuna Pua. zenuela. Bai. Noiz egon zara, azkeneko aldiz, Gasteiz ez den, Arabako herri baten. Begira, irailean 3 Laura, konkretamente, joan nintzen La Sierrara, Azala kreazio espazioran mobida bazegola kontrauta, eta negin genuen lo. Gero hortik, joan ginen nire laguna nahiz eta biok kanpezura, eta arrean bazkaldu genuen, zen ere urtetze izan zen abuztuaren bukeran darduan ospakizuna zen. Wow. Eta gero, kanpezutik joan ginen hartzinia gara, zenik egin barrian elkarrezketa bat, Teresa Aranguren kazetaria didatzebola Palestinaren historia buruzko liburu bat oso guai dagoena. Eta bere Madrilen hasia da, baina bere familia hartzineagakoa da. Orduan, bete dut nire promesa. Bueno, traumaturretik Arabaturrera. Ojo. Eta hori ez duela gidatzen, Hori da, nire laguna nahi sekera man nindun leku hauetara guztietara. Eta gero bueltatu ginen Bilbora, eta egun hortan izan zen bueltako protesta. Vale. Orduan, etxe nintzen, eta gonetzen rilak ikusten, nola hausten zuten ziklisten, nola ez?
Orduan izan zen egun bat bastante epikoa Memorablea. nire bizitzan, bai, horregatik goratzen naiz. Ez nekien ekarriko ziala puntuak irabaztea patatometroan, baina... Hombre, a ber, egia da, iraian izan zen. Osea, azken aldiz ere badago Azken aldiz, galderan. Gogora ekarri dezagun, esan dugu abenduan gaudela. Bueno, baina bilebete zein beste, ez? Ez dira bi, no? Osea, Dira iraia hiru. urria, Hiru dira, azaroa eta hiru dira. abenduan gaudein. Gaina iraia hasiera, nire, esan urrian zela azaroan. Post-postik egon zara turrarekin. Baina badozka puntu batzu, porque gainera bere joak Hombre, Gasteizar, arabarra egia da. dena. Bai, Gasteizarrak- a ber, Gasteizen egon ezen azkenengo aldia beranduo da, baina Gasteiz esan Ez du dezu balio. ez, así Bai, que... ez. Bueno, oso ondo, turra. Bai, oso ondo. Valoratu. Ara, maioko argazki asko ikusi ditut, ze maiderre bidaltzen dizkit. Ez du balio. Bueno, esango nuke ez. Ba, Mezu ikusiko bat, dugu. Mai berri, baino. Ke pena. Vale, urrengo galdera. Urrengo galdera da, aukeratu behar duzu postre bat. Dela. Euskal pastela, pantxineta, garrotikoak edo goxua. Garrotikoak. Bueno, Venga, bai. venga. Kokatu mapan. A ver, ojo, mapa hau, bueno. Uf, hau izango da zaiena. Oso Oso txarra naiz geografian, esan behar dut, esan behar dut nire alde, Goierri eta Tolos aldea ez ditu dala ondo bere Ah, nik ere ez. bueno, mapa hau ere ez da oso ondo bere izte. Ikusten da, txenken eskua hortik. Aia, maizate jartzen kamara hortan. Claro. Bueno, Wow. gutxi gora bera. Jakerra gara. Bai, Pregunta. éxito. Prekaritatea. Éxito. Patatometroa. Vale, Laura, galdetu zuko barkatu. Vale, kokatu behar dituzu mapan. Wow. Ea zure tur horretan pasa zinen hemendik. Tu ez da. Ez dakit. Ez dakigu, urrengoa. Bueno, Baldegobian dago. Ez ki dut ikusten mapa. Baldegobian, hau da, behiaren buruan. Nire ustez araba behi bada. Behiaren burua, hau. Hori da. Gora behiak. Berago, agian. Bueno, ez dakit. Jekora. Ez dakit. Ez que ez nahi saiatuko. Osa, ez baldin badakit ez nahi saiatuko esaten. Vale, no. Jekora, Ridikuloa gutxi txikiago Aiaraldea eta Baldegobia ondoan daude. Eta Jekora, bigarrena. Arabar Herriosan. Hortik. Ez dakigu, A ver, igual itxiko dut, ez? Porque ridikuloa egiten ari gara. Patatometra. Ez daki, ez daki. Eta Bueno, Arabar ondate, Herriosan. ondategi ere ez dakizun ondagoen, ez da? Ez. Ez ditu inoiz Pues, entzuten horiek. ETS-koak jekorakoak dira. Ah, vale. Ez que ez dut asko segitzen ETS. Ja, bueno, bai jakin dezazun. Ah, vale. Ikasteko gurekin. Urrengo baterako, badakit. Claro. Itzuli eta ikasi. Bia. Eta azkena ondategi, esan duzu. Esan du eta Ah, bai, ja. ez dakit. Bueno, ba, zigoitean. Ados. Isu bat. Azte hontan jaiak izan dira. Ez gara joan, baina, bueno. Vale, urrengo galdera. Vale, hau ere, klaro, ez ala nabarra. Zein da, inoiz jaso duzun, ze ondo hitz egiten dezun, euskaraz, arabarra izateko originalena? Elgoi bartarra ere balio digu. Gehien jaso deten komentario euskarari buruzkoa, nire euskarari buruzkoa, Bai. da euskalkia galdu detela. Ez dela Ja. hitz egiten Elgoi bartar bate bezala, hori da gehien esaten diatena. Denbora guztian. esaten Oianak ere baduka horrekin Bai. zertxo bat. diatena. Bai. Bueno, Ez Zer zara, esango diogu, euskalduna. sexilioa, euskalkitik sexilio handi bat egin dut, bai. bai. Zure, Adibidez, bai, esan. zure ilobek agian jasoko dutela galdera. Hau. Bai, Agian, bakarrik. probablea da. Bai, eta nik uste dut nire Mikelin ere izparen bikotekia seguro esango ziotela behin, baina gehiagotan. Baina, bueno, ez dut meritori nire gain hartuko. Ez, Desde luego. Ez apropiatuko hortaz behintzat. Vale, araba erlijio bat izango balitz, nora egingo zenuke peregrinajea? Genuke. Litzateke. Ni nora joango nintzateken, peregrinaje egitera. Denok, nora joango ginateke kolektiboki. Baina, erantzun zuzen badago? Ez, Ah, la sierra da. gerrak bakarrik, La sierra, ¿no? Bai, Venga. tope.
Eta azkena, zein da zure edari alkoholdun gogokoena? Patxarana. Bueno, saiatu gara. Zein zen erantzun egokia? Ardoa. Jekorako ardoa. Agian. Danelea, osea, simplea gara, tipo, sagardoa, Patxarana. Yeah. Gustatzen zait asko, ez dut bat ere, ez dut konponduko ez zer, okertu egingoet, baina esan egingoetara ere, espumosoak, txampaina, kaba, gustatzen zizkit asko. Egia da, ez duzula. Ez que horrelakoa Eta da, Marianita. horrelakoa da. Ere bai. Laguntzen saiatu gara, Bai, baina Erantzun lasai, zuzena eman lasai. dizu. Garagardoa ere bai, gustatzen zait jango duten un baitez. Bai, enun baitan egiten dute. Bai. Ez que ja nere turra que impresionatu ez zaituztenen momentutik ja aldapan bera. Impresionatu gaitu. Bai. Ez genuen espero. Oso ondo jangen un esan behar dut. Nik uste duten naizela hartziniagan egon. Ni ere ez. Ba, jaiak zian justo, Zure. azte buru hortan. Abitu. Jakin dezazun. Bueno, urrengo... Vale, denboraz nola goaz. Igual hau egingo dugu Bai, eta tita. gero sieso hau. Bai. Venga, Vale. Origami egin dugu. ados. Claro, es que eskola, ikastola, jolasa, zer egiten genuen txikitan? Jolastu. Beste gauza batuen artean. Vale, nahi zuzuk egin jolas Bai. los honores, bai. Vale. Gorgezko bederatzietan egin dut nik hau. Vale, Danele. Mhm. Esan behar duzu zenbaki bat. Vale. A ber, ez oso altua, ez da bestela hemen. Zazpi. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi. Aukeratu bat. Aukeratu behar duzu kolore bat. Berdea, horia, Morea edo la rosa. Se supone, bai, hor... More La iluna, rosa. more argia. Zein da la rosa? More argia. Bai, nahi zibilini oso azti koloreak Da aukeratzen. sugusaren kolorea. Sugus hori goxo hori horrena. Hau, amengo aldeko hau. Euskal Herriko txoko gogokoena. Euskal Herriko txoko gogokoena. Jo, ez dakiz zer esan, ze gaizke geratuko naiz guztiekin. Bueno, izan Lasia. daiteke zure etxea ere bai, Osa, Euskal Herrian baldin badago. Ba, begira, esango dut, Donostitik Oreretara bidean, hor San Pedro eta San Juan ikusten dian eta zuzoaz olako grua handi horien atzetik, txoko hori asko gustatzen zait. Hori ikustea. Oso gipuzkoarra. Bai, beste bat esan behar nuan, Ez ondo, egokia. bai, Hori gustatzen mazaizu. Nor Bai. gara gu. Ez dago erantzun zuzenik, ez dago benetan. zuzenik, bale. A ber, beste bat, eta ja nahi baduzu geldituko gara nire jostaioarekin. Hiru. Zenbaki bat, hiru. Bat, bi, hiru. Ai, berri. Ai, Lau. gorria. Gorria. Pentsa ziteken bi bakoit izan ditu dala segidan, da berdina eta gerzala ez. Ez, segun zaldetara Ah, vale. zalen berdin da, Vale, bai, vale. sin más. Zure guilty pleasure bat. Zer bat? Placer lotxagarri bat. Miau. Komedia romantiko asko ikusten ditut, Oh. osea hori da nire lasaitasun zea, Bridgerton edo zer gauza olakoa. Eta pekosoak jaten diala olako txokolatezko, bakizun nola goten dian, zen litxarria da batera goten dia, como lakasitoak, txokolatez inguratutako kakaueteak, ez duguna izena esango, Bai. ze mesedez aldatu jozu ja izen hori. Emanems baina kolore gabeak. Emanems baina koloregabeak. Edo marroi kolore. Edo Fruitu marroi lehorrak kolorekoak, edo txuriak. Txokolatearekin. Kakahueteak bai, txokolatearekin. bueno, pasak txokolatearekin eska gustatzen zait. Bueno, ba, zona hortan egoten dira, txokolatezko bola batzuk, diala txokolatezkoa osori Bai. barrutik, eta kanpoan kolorea dazkate. Rosa, berdea, horia, pekosoa Gasteizera deitzen ez diete. Bai, ze autobus paradan bazkate dut askotan. Oie jaten, serie bat ikusi hori da nire guilty pleasure bat, eta gauza asko egin behar izan ditudanean, behar dut atxalde bat, behar dut edo. Asko laguntzen dit hartzea atxalde bat, eta ikusi ez dakit zenbat maratoi bat egin, eta Perfektua.
pues pekoso bila joango gara. Bai, egun probatuko batenik. dugu. Probatu nahi dut, kuriositatea eman dit. Erakutsiko dizkizu eta argazki bat bialeko dizu. Egia da, Bai. eta hasierako speecharekin lotuta, ez nagoela fruta eta txokolatea nahaztearen batere alde. Ni... Baina, bueno, ez dugu hemen bif bat zabalduko orain azken momentuan. Baina, ez dut ulertzen txokolatea eta naranja Boa. elkartzearena. Igual, oraindik ez naiz heldua. Baino, ez dut ulertzen. Txokolate beltza, ados, también te digo. Ni ez. 160 arte. Osea, 100, hija, chupala el suelo, nahi baduzu. Bai, horrekin ados nago, baina ni naiz oso naranja txokolate. Bai. Daukat, Pegatzen dizu. dakat fama, nire lagun artean, oso pertsona zarra izatekoa postrei dagokionez. Egia da, Gustatzen zaizkit la fruta eskartxada, gauza horiek. roskoa orain, ez? Bai, erroskoa ere kremak initzai bereziko gustatzen. Osea, baina, gustatzaizu sekoa. Ez, gustatzen zait natarekin. natarekin. Nata. Bai. Eta gero merengea gustatzen zait asko ere bai, bueno, ez naiz sartuko, baina Ez, eta egoki. txikian nintzenean gustatzen zaidan elatua nire elatu zaporeak dira ron con pasas, nata con nueces. Wow. Baina, bueno, uste nuen igual jakingo zenula ez ezaguna da. Ez Osea, asko, nekien. asko Edo, ez. bazilatu nauten. Aldi berean pegatzen dizu. Bai, Bai. bai, Ronkon bai. pasaz bazara pixka bat. Considero asko pagatzen dela. Ez du ematen izozki bat eskatzera joaten zarenean kinder bat eskatuko duzunik. Eskatzen dut ere bai. Ere bai? Ere badakat. Bai, Ah, bueno. Bai. Best of both Bueno. worlds. Gure Hannah Montana. Bueno, entonces egingo dugu amaitzen Pues, joango gara. Bai, ez da. Bai, ez da? Beste jolas bat genuen, igual egin dezakegu lehenengo edo ez. Ya está. Es que, bueno, Ordu, bai, ya está. Pues, Ai, ze pena, ze jolasten. es que kontatzen zen, gero kontatuko dizu. talokual jolasa, rollo, zer nahiago duzu, hau edo hau? Vale. Bazen el anti hori. Ah. Gu jartzen genuen. Zer nahiago duzu? Hau edo beste zerbait. Eta esan, egingo ditugu pare bat. Bai. Venga. Zer nahiago duzu? Polizia batekin larrua jo edo beste zerbait. Eta esan behar da, zerbait izan daitekena hain txarra, baina nahiago duzuna. Bai. Mokoa jan. Hombre. Osa, iruditzen zait. Ez dakit parekatuta dauden. Ez, Hombre. hobea da mokoa jan. Joder, dena. Bai, Vamos, osea, que oraintxe hobea bertan da jango nuke. Polizia baten mokoa jatea. Venga, polizia baten mokoa jan. Nik poliziaren mokoa jatea. Aizea oso nada jolas. Beti izan nahi oso txarra, jolas hontan. Venga, jarriko dugu urrengoa. Zer nahiago duzu? Laura Galar eta Aizea Aranarekin Gasteizko Norian montatu. Edo... Laura Galar eta Izearanarekin ezkonorian montatu. Pues, bagoaz norian montatzera peña. Uf, ojalá orain nahi dut. Bueno, ni badakitzu flipatu nuela... Claro, a ver, ni, osea, motza, Mozzarella. Ez dut inoiz pentsatu norea baten funtzionamendua zein den. Ez dut Ah. inoiz norea bat gertu, sin más, como norea funtzionatzen du. Eta, claro, aurrekoan pasatu nintzen Virgen Blancatik, eta, claro, ikusi nuen, aldiro dala gelditzen jendea sartzeko eta ateratzeko. Bai, Claro, ez da rollo Dragon Khan, ez da hola izaten. munduana jeisten da eta munduena igo. Baina nik uste beste noria batzutan Ah, buelta ez batzuk, osea, nekien. betetzen dal akaro ez. Doa eta, orain gelditzen da, eta lehenengo Bai. montatuena jeisten da, eta, Bai, asparagarri xamarra iruditzen zait. osea, behintzat, no sé, bueltat, Bai. zaidan gustatu kontzeptu. Hombre, gainera goikoetan bazaude. Bueno, claro, giratzen doa. Mozzarella 2.0. Ez dago oso bertan bizidean jendeantzako pentsatua. Ez, desde luego. Ze komplexua noriak ematen du, ematen du. Ez que ni flipatu nuen, ez nuen inoiz pentsatu. Ni ere egon izatekotan zuk esan dezuna, eta gero pentsatu de pixka gehiago, Nik ez. zorionez, eta ez dut esan. Baina bestela, osea, hiru mozzarella, gora mozzarella. Gora, Mozzarella Fútbol Club. Bueno, pues Honekin, honekin, hori daukagu aurreko noian aranak eman zigun bere arabar referentearen izena, Aha. zena Maia Otxoa. Daukagu hortu bere argazki bat, jarriko duguna gure karpetan. Eta orain jarriko bitartean, dugu. Danele, eseguzu, zuk zure arabarraren izena, arabar pertsonaiaren izena. Ba, nire arabar pertsona da Idoia Zabaleta.
Bueno, lehen aipatu dut lasierran egon naizela eta bar, eta bueno, azala kreazio espazioko bultzatzailea da. Bera, koreografa, dantzaria, eta oso pertsona interesgarria eta divertigarria, eta bera hautatuko dut. Perfecta. Ba, listo. Beste zerbait esan nahi duzu? Ez oso pozik egon naiz, eskerrik asko hau pazuek. Ba, guk hau genekarren, eskerrik asko. Datorren urtean ikusko gara. Olentzero argala kanpora, eta ez badaukazue beste inor olentzerorena egiteko. Hemen. Kurrikuluma bota datzen dugu. Izango gine olentzerorik onenak. Baina, umeak ez jarri gainean, arraroa. Es que olentzero. Bueno, Eskerrik asko.